batxillerra ja bukau baino hiru hilabete lehenua, eta esan ziten zirko eskola zehola, esan horra nik joa. Eta hoxe, eta orduan ja iraian, ba, ikasturte berdina, beste disipleta bezala, ba, zirko ikasturte azte zen iraian, eta ba, hoxe, batxillerra bukatu, eta zinitzen Iruñako eskola honetan. Eta hortikan Italira junitzen, eta horri nitun bi urte. Bi urte, eta hor ja bai aukeratu behar genuen disiplina bat. Hor gure lehenengo hiru hilabeteak izan zen, ba, hori, berriro pixka proa hau, eta ba, pixkanaka ba, ritmoakin, konstientemente ere bai dana, baina ba, ni joan musikakin batea, eta hor irakasleak esan zen, bakizu kable gainean dantzatu aldezula, eta esan zen, egia da. Eta horrela hasi izan, ze gero bai urtia pasatu eta gero konturatu nahi zena da, dantza da, mugimendua da gustatzen daitena. Ez, ba, azkenean da tailer batzuk emate dituzula hor, o ikasturteko tailerren bat daukazula eta hilabetean 300 € saltze zaizkizu hortikan, daukazula beste ikuskizun bat eta beste hainbat kobratzen dituzu, proiektu des azkenean egon biazea gauza askotan eta bueno, moitzen bazea eta ba, bueno, lort, eta hori da, balio balin badezu zerbait, ba, iristea, jende Bizkaian da horrela ere bai artista asko ezagutzen ditutenak zirkoan, da danak bizi gea hortaz. Eta zirkoa existitzen dela, danok ezagutzen dugu. Gure memorian, gure naizta ez ezagutu, ezagutzen dugu zirkoa, trapezista badakau, oza, danok ezagutu dugu zirkoa. Ze zirko daukagu buruan? Bueno, normala da, ez badegu artistak ematen zirku berria, oraingo zirkua, ba, bueno, publikoa normala da, ez gelditzia dakaun horrekin. Hoxe, Lasturko Festa da agur bat, zerbait inberkoiet. Eta esan, agurra, agurra bera, no? Eta inu lehenengo aldiz, hori aurrezkoa, lagun batekin trikitxixan jotzezuna, gero bere lehengu zinare bai, laguna Kepa Junkerakin iten duten zorginak, oiet, neska, eta orduan behaiei juntanion, ingenun Kepa Junkeran kanta, bera kantatzen, eta gero bukatzen nuen aurrezkoakin. Eta izan zen, flipau inuen, txaluak, ze aurkitu nuen punto hori. Ebai, inkonstiente baina konstiente, nik kanpoan ikasitakoa dan bezala ekartzen badetona, jendeak ez du lertuko, eta ezin izango dut sartu behaien gana. Horretikan, nahizena geana, baina transformazio batekin. Eta hor duen bai aldiozu erakutzi aurrezkoa da aurrezkoa, baina ja espazioa aldau iten dut kable baten gainean da horre ja ja irekite izu esatezu, hau ez, oza, bihar ditugu gure sustraia gu geana, baina ez horreta itxi. Beti txikitatik ari jain dut, ze merkatu eta jote ginen ean da nire amak beti indu artilla, tapizak, tinte naturalak. Orduan nire txikit, 8 urtetkin, beti periodikotan azaltzen ditzen, ze beti nion 8 urteko bat ari jaiten, goruakin, eta beti azaltzen ditzen, ordiziko ferillan, Zumaiako ferillan, beti. Eta urteta, frantzine hona esan nuen, mehazi, indetaria beti, toain ari jan gainean ibiltzen nahi, hori izan zane bai, txaka. Eta bideak, ari jaite azkenean dia,
bidegurutzen. Hoi da, dena juntauta, orduan horre dana hilia, dana zizan, ba hori, aria, bidea, ba hori, nire bidea, bizitzaren bidea. Nahi denez. Moitu berde, porque nire espazioa da. Ni bestela ez da katinunen entrenatzeko lekuik, ez da preparatzeko gauza, lagatzeko, oza, ni bihar, oza, honen biharra da... Totala, eh? Totala. Por gero klaseak ematen ebai, dirutxo batzuk altzaitut, eta, oza, azkenean... Baina, ba hori, hain gutxi egotean, hain gehan hauain da, ba, pixkat moitzen... Aber, gerturatzen da jende gehiago, eta movimentu bat, eta hor, ba, bueno... Baina ondo ulertu de denbora ekartzen dituela gauzak bai.